Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara, egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur maiatzak 4 dugu, osteguna elkarrizketen tartean gonbidatu bat izanen dugu gaurkoan. ESK sindikatutik Iratxe Alvarez bozeramailea izanen dugu maiatzaren lehenaren inguruko hausnarketak egiteko. Horren ondotik zaratak tartean gaurkoan saretik izanen dugu ostegunero bezala, eta magazinarekin hasteko Aitziberriturriarekin lerroburu nagusiak ikusiko ditugu. Arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Gaurko albisteekin hasteko, Euskal Herrian Euskaraz taldeak itxialdia egin du Iruñan, Euskara bidearen egoitzan baskuen CLK-a ken dezaten eskatzeko, eta bide batez taldeak salatu du, abenduan parlamentuan kateatu ondotik Espainiako gobernu ordezkaritzak 900 euroko isuna jarri ziela. Bertzalde Ultzamako biogas plantari buruzko ikerketa batzordea eskatu du EH Bilduk. Eneko konpainsen tortura salaketaren ikerketa berriz zabaltzeko agindu du Madrilgo Konstituzio Auzitegiak Iruñeko Konstituzio epaitegiari barkatu. Eta Joseba Ezeolaza izango da hemendik aurrera Komisiones Obreras Sindikatuko komunikazioa arduradun berria. Izendagai edo hautagaiekin jarraituz, Eduardo Santos izango da Nafarroako alduguko idazkari nagusi izateko hautagai. Eta hezkuntzan Iruñeko udalak haur eskoletako ildo pedagogikoaren proiektua aurkeztu du. Osasun kontuak ere albiste ditugu gaurkoan, paperengatik gaixotutakoak ugaritu egin dira Nafarroan iazko urriaz geroztik. Eta olaben, 3 graduko lurrikara izan da. Azken 2 hilabeteotan, kasik 40 lurrikara baino gehiago izan dira Nafarroan. Eta gaurko albisteekin bukatzeko, 2016 denboraldiko lehen Idiazabal gazta aurkeztu da Nafarroan. Eskerrik asko Aitziberriturria, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diarioen Navarra egunkariari dagokionez, honelaxe dio gaurko lerroburu nagusiak, azizurrien edo paperen gorakada erregistratu da Nafarroako eskoletan. Urria hilabetetik 80 kasu izan dira erregistratuak eta pasaren urtearekin alderatuz 16 kasu izan ziren. Txertoen akatsa dela esan dute ziurrenik osasungintzatik. Gaurko argazki nagusiko lerroburu nagusiak hauxe dio, alokairu poltsan etxebizitza uzten duenari diru laguntza. 5 urte eta erdikoa izanen da akordio hori eta 900 eta 1.600 euro arteko laguntzak izanen dira. Sotolezkairuko argazkia dugu gaurkoan handian. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, Nafarroako gobernuak UAGN-ren laguntzak ikertuko ditu 2011 urtetik 2016ra. Eta bukatzeko Iruñerrian 42 lurrikara izan dira 2 hilabete hauetan, atzo beste bat ere izan zen. Eta Diario Notizias egunkariarekin aurrera eginez, hauxe dio lerroburu nagusiak, Espartzak 2014 urtean Ultzamako planta parlamentuan defendatu zuen, urte bat geroago 3,2 milioi euroko zor publikoa utzi eta gero. Garai hartako landa garapeneko kontseilariak instalazioen itxiera ukatu zuen eta honek zorpetuta utzi lezake Ultzamako udala gaur egun. Gaurko argazkiko protagonista erakusketa bat dugu, errefuxiatuen azalean, MSF-ek Iruñean egindako erakusketan errefuxiatuen drama gerturatzen du 360 graduren bidez. Argazkian emakume bat ageri zaigu murgiltze betaurreko batzuekin eta errefuxiatuen inguruko erakusketaren irudia dugu. Bukatzeko PNV-ek Rajoyekin estatuko aurrekontuak hitzartu ditu eta akordio handi bat bermatuko da. PP eta PNV-ren arteko akordioa protagonista nagusi gaurko Gara egunkarian. Lerroburu nagusian hauxe diote, aurreko konpromezuak errepikatzen dituen akordio bikoitza hitzartu dute PNV eta PPek. Sabin Etxeak
kupoaren murrizketa bezala saldu du 2007ko desadostasunak konpontzen dituena eta Euskal Y-koa eta murrizketa elektrikoa mantentzen dute. Argazkian, Azpiazu kontseilaria eta Montoro ministroa ageri zaizkigu eskua ematen. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, Michel Berjunan bake artisaua zendu eginda eta bukatzeko Mikel Landa txirrindulariari elkarrizketa egiten diote gaurkoan beko aldean eta hauxe diote bere adierazpenek sentsazio oso honekin noa girora, hasiera batean irabaztera noa. Eta gai berdina protagonista nagusi gaurko berria egunkariari dagokionez, lerroburu nagusian kupoaren akordioak emango die bide Espainiako aurrekontuei, 10 urteetako blokeoari amaiera eman diote Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak. Ogasun ministerioak 1.400 milioi euro itzultzea onartu du. EAJak aldeko botoa emango die PPren aurrekontuei. Azpiazu eta Montoro ageri dira Madrilen kupoaren akordioa sinatzen. Beste bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik presoen eskubideen alde plan bat eginen dute bakearen artisauek eta bukatzeko Israeldarren eta Palestinarren bitartekari izateko prest dago Trump. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak Euskal Herri Irratiko agerkarian, batetik euskararen ofizialtasunaren defentsan itxialdia egiten ari dira Euskal Herrian euskarazeko 3 kide euskara bidean. Bestalde atzo ageri zitzegun albistea, emakume abertzalen topaketa feministak izanen dira larunbata honetan Berrezarren, eta bukatzeko 1978 langabe gutxiago izan dira apirilean Nafarroan. Maiatzak 4 dugu gaurkoan ostegune, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñ herrian. Iruñarekin hasteko aurre eskoletako ildo pedagogikoaren proiektua aurkeztu da profesional zein familiekin batera egindako prozesu partizipatibo baten ondoren eta 12 printzipio gidari komun izango ditu. Maiatzean ekarpen gehiago jasoko dira eta behin betiko erredakzioa eginen da ondoren aurreskolen gobernu batzarrean onesteko. Kontu gehiago Iruña aldean txalaparta digitalari buruzko hitzaldi bat gaur ostegunarekin Juslarrotxa Zibiboxean eta aurre eta helduendako lantegiak Kondestable Zibiboxean txalaroa 17. zikloaren barruan. Ostiralean munduko BIT taldearen kontzertua izanen da baita ere Juslarrotxa Zibiboxean arratsaldeko 8:00. Eta Iruñeko udalak 10 sailetan esleitu du udaletxe bizitza eta bajeren zaharberritza. 300.000 euroko proiektua gaur azalduko da Kondestable jauregian arratsaldeko 6:30. Hiri-landare eta zuhaitz zaharren balorea aztertuko da Mendillorriko Zibiboxean, gaur hasiko da ziklo hori eta bisita gidatu bat egonen da. Hirigintza batzordeak bestalde Iturrama berria azken eta 4. obrak aztertuko ditu, proiektu honetan plazarekin amaituko da eta eremu osoa urbanizatuko da. Iruña alde batera utzita ostegunero egiten dugun moduan joan gaitezen lehenik Uharte aldera. Administrari lanpostua betetzeko deialdia argitaratu du Uharteko udalak, maiatzaren 12 baino lehenago aurkeztu beharko dira eskakizunak. Kontu gehiago Uharte aldean, Uharteko krosa ospatu eginen dute eta proposamenak aurkezteko epea maiatzaren 17 arte daukazue. Bestelako kontuekin aurrera eginez, Uharteko udalak bat egin du apartheid israeldarrik gabeko gunea kanpainarekin. Uharteko udalak Israelgo gobernuari premiazko eskaera egiten dio, Nazio Batuetako 242 ebazpena ontzat har dezan. Eta apirilaren 27an egindako udalbatzan, Uharteko udalak erabaki zuen lehiaketa publiko bat abiatzea 3 tenis pista eta 3 padel pista eraikitzeko eta kudeatzeko.
Eta bestalde udari begira hiri kanpaldiak eginen dituzte Uharten, izen emateko epea maiatzaren 9-tik 12 egin behar da, eta plazak konfirmatzea 9-4-012-012 telefonaren bitartez egin beharko da maiatzaren 24-tik 26-ra. Uharte alde batera utzita joan gaitezen Xulapaingo bailara aldera, etxe bizitzak berritzeko diru laguntzak banatuko ditu Xulapaingo udalak. Eta bukatzeko joan gaitezen Elortzibarra aldera, udalak fotokopiagailu bat saldu egiten du, sarrerako prezioa 30 eurokoa izanen da eta 2 hilabeteko epea egonen da saltzeko. Astero egiten dugun moduan, ostegunetan Nafarroako Parlamentuan izaten gara, aste honetako gaia ustelkeria izanen dugu eta parte hartzaileei dagokionez, UPN alderditik Iñaki Iriarte izanen dugu eta EH Bildu alderditik Adolfo Araiz. Jendea etxita dago, jende oso haserreturik dago eta ulergarria da. Ez da pasatzen aste bat, ustelkeri kasu berri bat agertu gabe. Eta bistakoa da neurri zorrotzak hartu behar direla hau honek horrela segi ez dezala. Ustelkeriak mehatxatzen du demokraziaren erroa bera, eta beraz galga edo freno bat paratzen ez badiogu mehatxua oso handia izan daitekeela sistema ditzat. Lehenik eta behin esan beharko da gure ustez ez dela izan biziko aldiz, hemen Espainian azken 40 urte hauetan ustelkeria izan da gaitz endemiko bat. Ia sistemikoa esan dezakegun, ezin dugu gaztu bai UCDren garaian, bai PSOEren garaian, gero PPren garaian. Ustelkeria izan dela sistemarekin zetorren gaitz bat. Hori esan da, guk esan beharko duguna da partido politiko horiek ez dutela sekulan barkamena eskatu, eta hor dago, eta hor ikusi ditugu epaileak eta sistema judiziala lanean oso gutxitan, azken urte hauetan badirudi gauzak mugitzen ari direla, baina ustelkeria izan da zabaldu eta gainezka egon delako. Gure ustez kontratu legeak adibidez momentu batzuetan ahalbideratu du horrelako egoerak eta horrelako praktikak egiteko, eta hortan ere datza beste arazo bat. Aldi berean ez dut uste makila magikorik dagoenik. Segureski egin daiteken oro datza transparentzian. Hau da, alderdi politikoen funtzionamendua eta finantzia bideak gardenak izan beharko lirateke, halaber transparentia izan beharko litzateke, administrazio publikoek gastatzen duten euro bakoitza, bermatu beharko litzateke komunikabideen transparentzia, hauek paperri itzela dutelakoz, halako kasuak salatzerakoan, eta ezinbertzeko litzateke ustelkerien aurkako fiskalien bideak berretzea, handitzea. Egia da zaila dela saihestea, baina azken finean hemen borontate politikoa egon beharko dela, alde batetik judizial mailan sekulan izan ez den zorroztasuna izaten, legea aldatu da, baina legea aplikatzerakoan arazoak egon dira, eta beti egon dira gaizkile desberdinak eta gaizkile berezi hauek boteretsuak izan direnez, botereen aldetik ere jaso dute babesa, eta hortarako legearen aplikapen zorrotza izan beharko dela, eta eroriko dena, baina importanteena da ikustea jendeak ikus dezala gaizkile hauen kontra aritzen dela. Gero beste aldetik kontaktu legean ematen diren aukerak ustelkeria gertatzeko, hortan ere zorroztu beharko dira, aldatu beharko dira legeak, eta zirrikutu guztiak itxo beharko direla. Eta hemen bezain importantea da usteltzen diren politikariak eta kanpotik usteltzen dituztenak. Esan nahi dut enpresariek eta enpresa konstruktore horiek ikusi ditugu, ez zaiela deus gertatu, batzuk izan dira zigortuta, baina enpresa bezala horien kontra ez da deus egin. Eta hortan ere badago beste gauzak egiteko, eta guk uste dugu bietan, fronteoetan, judiziala eta politikoan eritu beharko dela. Ez dut uste. Lehenago erran dut niri irudikoz ustelkeriak mehatxatzen dula demokraziaren funtzionamendua. Bera,
Alde horretatikan, segurazki terrorismoa, baina mehatxua handiagoa da. Terrorismoak mehatxatzen zuen edo kolokan jartzen zuen jendearen seguritatea, baina ustelkeriak kolokan jartzen du jendeak demokraziarekiko duen konfidantza. Eta gauzakoenela, bai, jotzen dut neurriak zorroztu beharko liratekela. Bueno, esan dudan bezala, neurri desberdinak egon dira gaizkilekin eta ikusi ditugu bai politikarekin, nahastuta egon diren politikarekin, behin-behiniko espetzea erabakitzeko eta hartzeko, neurriak hartzeko asko kostatu zaiela, egon dira denbora gutxi kartzelan, eta alde horretatik pentsatzen dugu justiziak asko aldatu beharko duela bere jarrera, eta legea aplikapenarekin askotan nahiko izango litzateke, baina legea ez da berdin aplikatzen, eta hortan berriro diot justiziak pauso berri batzuk eman beharko dituela. Eta politika kontuekin aurrera jarraituz, Adolfo Araizek EH Bildu alderditik gai librearen inguruan hitz eginen digu. Azken egun hauetan, Nafarroan ustelkeria beste mota zantzu bat berri izan dugu. Ari naiz Unión de Agricultores y Ganaderos de Navarra sindikatu horren inguruko berriak, eta bakigunez, badirudi beste elkarte autonomoetan bezala, hain zuzen ere Andaluzian gertatzen bezala, hemen ere badirudi, eta hori azpimarratu nahi dut, falsifikatzen zirela ikastaroen parte hartzeak, dokumentazioak, hori diru laguntzak kobratu ahal izateko, eta hori da ustelkeria beste mota bat. Espero dugu hemen Nafarroan hori argituko dela, behar diren ardurak ere argituko direla, eta kasu honetan badakigu garai hartan UPN-eko agintariak kontseilarian ez direla, orain arte ez dute deus argitu, eta gure ustez eta gure susmoa da agian saiatu zirela hori estaltzen eta egin ziren salaketak estaltzen ere. Momentu honetan justizia mailan eta justiziak eskua sartu du, eta espero dugu gauzak argituko direla eta behar diren neurriak hartuko direla eta zigortu beharko diren pertsona zigortuko direla. Magazinaren lehenengo zati alde batera utzita, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu, aste honetan maiatzaren lehena izan genuen, astelehenean, eta horren inguruko hausnarketak egiteko ESK sindikatutik Iratxe Alvarez izanen dugu, bertako bozeramailea. Ondoren zaratak tartean, gaurkoan saretik izanen dugu ostegunero bezala.